Rima behinetan dantza emanaldi bada, naiz eta bersoaren oinarritik dagoen sortua emanaldia bera, hasierako agurrak daude, gaiak daude, gaiei berso kantuz eta propio sortutako berso sortez erantzungo zaie. Holtzan ikusiko dira 5 aulki, 5 dantzari, baina ez da bersolaririk egongo tauladuan, dena megafoniatik entzungo da eta dantzariek dantza egingo dute entzuten duten horren gainean. Bi aste falta dira estrenonako. Eta urduri? Bai, aspaldian holtza gaina atea gabe eta egia esan pixkat bai, baina gogoakin. Lehioan debutatuko dugu eta kontentu gaude. Bintzata jendia gustatzen zaion, ikusteko baitere reakzioak eta hola. Erronka handiena kaso izan da, batez ere bertxotan oinarritu dela, bertxoiek badutela beraien mezua eta garrantzizkoa mezu hori zela. Eta guzti hori nola adierazi, bertxotan editzen genuena nola adierazi dantzaren bidez. Nola sentitzen garen? Boindik gauza asko dakaula egiteko eta ja gero ez dago gutxio. Eta gehiago esan nahiko urduri sentitzen. Baina badago hemen ere apostu bat, badago lan bat, badago ate bat zabalik ikuskizunean improvisaziora, ez? Bakoitzak une oinak mantenduz, bere unetan, baina bere momentu horretan gorputzak eskatzen diona egiteko aukera ere badago improvisazioa, batekoa ezten da dira. Zirrara bihotzetan, ta martxa soinetan,